musikari euskaldun paregabea da. Gitarrista, konpositorea eta esperimentatzaile nekaezina. 2001ean bere lehen diskoa kaleratu zuenetik, ia 20 lan argitaratu ditu. Beti mugak hausten eta soinu berriaren bila. Bere musika, batzuetan gozo eta introspektiboa, besteetan bortitz eta esperimentala, beti da zintzoa eta nortasun handikoa. Euskal musikaren panoraman ezinbesteko erreferente bilakatu da. Bai bakarlari gisa, bai Nacho Vegas, Peki edo Rafa Berrio bezalako artistekin egindako lankidetzarengatik. Plazer bat da gaur zurekin hemen egotea, Joseba. Ibilbide luzea eta askotariko baten ondoren, badirudi oraindik ere esperimentatzeko eta soinu berriak egiteko gogoz daudela. Baina, nik uste oraingo lanakin hasi baino lehen, gustatuko zitzaidan hastea zure lehenengo pausu eta hitz egitea, ez? Ez dakit nola gogoratzen dituzu zure lehen pausuak musikan? Bueno, lehenengo pausoak ez profesionalak izan ziren musikan, lehenengoak, hemen berako musika eskolan, 9 urtekin, hor hasi nintzen gitarra espainolakin, eta denak joaten ginen musika eskolara, eta futbola egiten ginen, eta errango nuke gehiago gustatzen zitzaidala futbola, baina gero 13-14 urtekin, jasi nintzen nire gustoko musika ditzen, garai hori izan zen Euskal Rock Erradikalaeko estanda hori, Kortatu eta talde hauen estanda, eta talde horiekin hasi nintzen gitarra elektrikoa jotzen, eta hor hasi nintzela bertze pasio batekin musikarekiko, ez? Eta hor hasi nintzela ni, eta baita nire lagun batzuk, orduan 15 urtekin sortu genuen gure taldea beran, Zup izenekoa, eta hor ja serioa hasi nintzen, eta hasi ginen musikarekin erlazionatzen, pila baten saiatzen, eta etxean lan egiten. Eta, ja gero 20 urtetan edo, unibertsitatean kale egin eta gero edo ja ikusi nuenean ez zela nire lekua, aipatu nien gurasoei, nahi nuela musikara dedikatu profesionalki, eta hor ja hasi nintzen bertze ikasketa batzuk egiten, eta bar. Ez dakit, atzera bueltatze horretan, ez dakit, sentimendu bat ateratzen zaizula barrenetik edo, ez dakit, burura etorretzen zaizun sentimendu hori zein izango zen? Bueno, pasioa, ez dakit, nik uste lanbide hau edo musikak eragiten duena da zerbait oso pasionala egiten dugunentzako, ez? Gero ja entzule bezala zaudenean, igual bertze emozio haunitz daude, eta egiten ere bai, ez? Baina niretzako musika pasioa da, ez? Ez da lanbide erreixa, eta nik beti erraten dut, jarraitzen dutela honetan, hitz pasionala delako, ez? Orduan, nik oraindik nire hobia da kontzertutara joatea, beste musikariak ikusteko, eta orduan, niretzako hori, pasioa da. Ez, erranduzu, hasierako zure bilbide horretan gitarra espainolakin hasi zinela, ez? Gero elektrikara pasa zinela, ez dakit, bide horretako ze momentuan erabaki zenuen, musikari izan nahi zenuela eta bideo hori segitu nahi zenuela? Pues, guztiz ziditu ez dakit, baina bai aipatzen dut batzutan, hor izango ziren ja 17 urtekin edo, aipatu duten herriko taldearekin Zupekin egin genuen gure lehenengo kontzertua, eta gainera udalak zerbait ordaindu zigun, herriko plazan, ez? Eta hor jo genuen Tapia eta Leturia banden aurretik, eta, gure herriko lehendiziko kontzertua zen, eta, jende hau nintzen, nik uste ikustera joan zelare bai, ez? Lagunak eta herriak, eta, hor plaza erdibetea zegon, eta oroitzapena dut, jaitsi nintzela, bajatu nintzela esenatokitik, eta gurasoi erranila, eduki ditudan sensazio hauek izan du dire ikaragarriak eta zerbait agitz berezia, ez? Eta nik uste, hori bai izan zela horlako inflexio momentu bat, ez? Eta ja gero euneko dedikatzearena, ez dakit, baina bai lehenengo saiakera gurasokin izan zela institutua bukatuta, eta arrantzidaten, saiatu bertze zerbait lehenengo, eta bar, baina hori errango nuke.
pila bat disko dituzu, ez dakit, 20 bat, okera Nik ez ditut guztiz kontatu, baina orain kasete bat argitaratut, eta uste dut 22 direla. Baina, holako zerbait kontatu ditut, horregatik, ez dakit, nola aldatu den zure musika ikuspegia ez denboraldi honetan, urte guzti hauetan, ez dakit. Bueno, ez que aldatu da inbertze dena, eta musika barrenean, musika editatzeko modua, kontzertuak errango nuke agian ez hainbertze, igual gutxiena aldatu dena, baina bai aldatu dela honitz, hori nola editatzen duzun zure musika gaur egun streaming plataformekin edo edozein webguneekin lana etxean egiten alduzu eta egunean bertan editatu ez, lehenago zigilu estandarragoekin edo formato fisikoarekin zure lana egiten zenuen eta lan hori argia ikusten zuen hortik 6 hilabetetara, ez? Bueno, nik uste hori adibidez aldaketa handi bat izan dela eta gero bueno, badaude aldaketak, ez? Baina nik uste gauz haunitzekin bezala interneten iritsirarekin gure lanbideari edo musikari eragin handia indiola, ez? Zer geratzen da gaur egun 2001eko Joseba horretatik? Bueno, haunitz errango nuke, haunitz, ni pertsona berdina naiz. Hombre, uste dut, haunitz ikasi dutela, 20 piko urte hauetan, gelditzen da, oraindik berriz ere, musikarikiko duten pasio hori eta ikasteko hori, hori, zuk ere aipatu duzun hori, gauz berriak probatzeko gogo hori oraindik, ez? Oraindik uste dut, musikari hobea izaten aldo naizela eta, horrek eramaten hau, oraindik lan egitera, ez? Ez dakit gaur egun hartzema dituzu zure lehen diska horretatik egintako kantak edo ez dakit gaur egun ere horiek jotzen segitzen dituzun. Ez dakit, eta gaur egun azken konposaketak egin dituzun horietan, ez dakit heldutasun bat ere nabaritzen duzun musikan? Ez dakit, igual hori errexagoa da bertzeek erratea, nik ere, nabaritzera dut, ez dakit heldutasuna den, estilistikoki haunitz aldatu dut eta aldatzen dute, aspertzen naiz bastante arrez, ez bai nere buruarekin eta bai egiten ari naizen gauzekin, ez? Oraintxe bertan ere ez dut inoiz jazz musikarik egin eta nagogoekin ez dut jazzarik ikasi, baina jazz ikutua duen zerbait egiteko gogoa dut, orduan, heldutasuna ez dakit nirekin neurtzen alden, estilo haunitz jorratu ditudalako eta 2 disko egiten ditudanean estilo konkretu batekin, igual aspertzen naiz eta jotzen dut bertze zerbaitera, orduan errago nuke ez, ez dakit. Atera dituzun kanta urte hauetako kantetan ez zara zu bakarrik ibili, ez? Kolaborazioak egin dituzu. Ez dakit, ze ikasi duzun lankidetza horietatik? Bueno, beti ikasten da, haunitz, ez? Bueno, ez dakit, haunitz ikasten da, musika bere osotasun horretan ikusteko moduan, ez? Gazte-gaztea zarenean, nik uste zure espektroa txikia da, ezagutzen duzu musika pixka bat, baina ez guztia, arra nahi dut edo, egiten aldiren gauzak musikarekin, ez? Eta hor, gaztea zirenean topatzen zara zu baino helduagoa den jendearekin eta jende horrek, begi batzuk idekitzen dizkizu, belarriak idekitzen dizkizu, zuk adi egon behar duzu, entzuten duzun hori, zuri, zerbait ukitzeko, ez? Edo zuregan zerbait ukitzeko, ez? Orduan, gauz pila bat, eta gero ja teknikoki, zekit abidez,
diskoa grabatzerakoan, estudiora joaten zarenean, honitz ikasten duzu, batez ere entzuten, ez, bertze zure ondokoak entzuten, ez, zuzenekotan, ja joaten zara ensaiatuagoa, edo, ja disfrutatzera joaten zara gehiago, ez, baina errango nuke estudioan, zure belarria egon behar du oso adi, besteek egiten duten horrekin, ez, orduan hor ikasten duzu pila bat entzuten, eta besteak, ze espazioak uzten dituen musikan, eta batez ere ikasten duzu zure burua isiltzen eta bertzeak aditzen, ez? Estudioaz hitz egin duzu, zuk pila batetan sartu zarela estudio batera, zerbait grabatzera, ez dakit, zuk ere sensazio hori duzun, aurrekoan bertze talde batekin izketan, ez, beraiek erratzen zuten, justo lau kantak grabatu zituzten, eta erraten ziaten ez, guk pasagenitun pila bat denbora ensaiatzen gure lokalean, eta grabatzera joan ginenean, guk ensaiatu genuen guztia joan zen. Gutara. Bai. Eta kanta batzuk, orain, grabatuta gero, dire bertze batzuk, hor estudioan, grabatu duen pertsonak, ikusi zuelakoz, bira, aldatzen duzu igual akaso hau, geratzen da hobe. Eta gero ere imaginatzen dut editatzen duenak edo soinua ere bere tokia edo sartuko diola imaginatzen dut nahi edo ez nahi gabe gauzoiek gertatzen direlakoz, ez? Ez dakit zuri ere hori gertatu zaizun ozbait, kanta batekin joan zuk zure buruan finko zenuena eta bertze zerbait ateri. Noizbait, igual gazteagotan, errango nuke gazteagotan, eta lehenago ez egoen hainbesteko aukera aurre produkzioak egiteko, erran nahi dut, maketatzeko. Lehenago joaten ginen entxegu lokaletik zuzenera estudiora, eta estudioan izaten zen iaia lehenengo aldia entzuten zenula zure musikak ideak, eta soinu on batekin egiten zenuen hori, ez? Eta hor, inzitu ikusten zen ospaz, honek ez du funtzionatzen, hau aldatu behar dugu, hemen gutxiago jo behar dugu, hemen gehiago, eta hor ikusten genuen. Hori neurozez, bai aldatu dela gaur egun, gure etxean edozein ordenagailoarekin, grabatu aldugulako eta estudiora joan baino lehenagoko lan hori igual hobeto egiten aldelako, ez? Eta aipatzen dituzun aldaketa horiek egiten dituzula, hori, estudiora joan baino lehenago orain, ez? Eta suertatu zait, talderen batekin, kantua guztiz aldatzea, eta gero gustatzea noski, bai. Sormenara eta konposiziora ingut salto, ez dakit, zure musikan errango nuke badagola oreka berezi bat, egituran eta improvisazioan, artean, bi gauzen artean, ez dakit nola sortzen den hori? Improvisazioa beti erraten didate, eta nik aipatu izan dudalako izango da, eta egia da, egin ditu dala, disko batzuk improvisazioaren inguruan, azken boladako hauek, gitarra onomatopeikoa egin ditudan hauek, dire improvisazioz indako disko batzuk, baina igual banituen 10-15 urte improvisazioa publikatu gabe, ez? Orduan, nik banatuko nuke improvisazioa duten edo improvisazio purua diren diskoak, eta gero improvisazioa, ez? Eta hor, improvisazioa dagoela presente egunero nire bizitzan musika egiten eta beste gauzetan, ez? Baina musika egiten, niretzako musika sortzen hasten naizenean, abia puntu nagusia edo ia bakarra improvisazioa da, ez? Orduan, oreka hori hor dago, ez? Edo oreka hori gehiago da behar dutela sortzen hasteko, ez? Nik gitarrakin normalien sortzen dut, eta sorkuntza hori hasten da beti improvisaziotik. Gero ja improvisazio purua den diskoa argitaratzen duten edo ez, hori bertze gauza da. Bainon hasten naiz improvisaziotik, gero kantuak egiteko. Ez dakit nola egiten duzun lan zure kantak sortzerakoan, ez? Ideiatik soinura zein bide egiten duzun?
gaur egun mugikorrakin hasten da gehiena, edo kotxean agola abesten, edo zerbait tarareatzen, edo gitarrakin jostatzen sofan bertan inungo pretentsiorik gabe, ba, derrepente zerbait atentzioa deitzen didala, ba, grabatzen dutela mugikorrakin, ez? Eta hor gelditzen da ideia hori, 30 segundoko ideia hori, igual ez dutela berreskuratzen 6 hilabetetan edo urte batean, baina hor dago, pues, ar hori, gero, hortik, kantu batera iristeko do. Imaginatzen dut honitzeko ezela, zuk ere WhatsAppen talde bat izango duzula zure buruarekin. Bakarrik, bueno, bai, notak jartzeko, eta bai. Ez dituzu horretara bidaltzen momentuko audioak? Grabatzen dut gehiago grabadorakin, baina bai, berdina litzateke, bai. Ez dakit gero hartzen duzu momentua grabatutako hori aditzera? Bai, egiten ditut karpetak, ordenagailuan baditut karpetak, eta bai, hor daude nire ideia haunitz, eta gehiago erabiltzen dut grabadora, baina bidaltzen ditut notara, edo ez bidaltzen dut, direktamente pasatzen ditut ordenagailura, eta karpetak egiten ditut, orduan ditut, ideiak, ezakit, urtarrieko ideiak, edo horrelako gauzak, bai. Zer lana dagoen hor ere? Erraten dizut, disko batzutarako bakarrik hori entzuten, gotelan zarela edo antolatzen aste bat edo gehiago, bai. Gero ere, erran duzu ez, gitarra dela zure tresna nagusia ez, eta hortik hasten zarela sortzen ez, ze leku du zure sorme prozesuan ez gitarrak? Dena, nik ikasketak gitarrakoak egin ditut, eta horrenago erosoen edo uste dut hortikan artetzen altzaizkidala gauzako bekien, gero egia da, igual batzutan alde batera uzten dituzunean zure segurtasun zera horiek edo situazio horiek, igual beste gauz batzuk aterako zitzaizkidala, baina bai, hori da gustatzen zaidena, ez? Gitarra jotzea eta gitarrarekin ateratzen ditut gauzak, bai. Ez dakit momenturen batean, bai bilbide honetan, izan duzu momenturen batean duzela. Probatu behar dut bertze zerbaitekin sortzera. Eta utzi hortz gitarra alde batera, eta xibar naiz probatzen bertze zerbait, eta ea hortik bertze ibilbidea ateratzen dudan. Bai, ez dut gehiagi probatu, baditu teklatu batzuk eta eta teklatuak bai eramaten zaituela bertzeleku batera, piano bat badaukat etxean, baino gutxi konposatu dut, teklatuarekin kontxo batzuk, giarran, bai, planteatu dut, hori, igual beste leku batera joaten nintzela, baina oraindik gitarrak eramaten nau beste leku batzutara edo gustatzen zait ere bai, instrumento bakarrak ere bai, behartzea beste leku batetara joateko, ez? Jatea, ez? Bertze elkarrezketa batzutan begitzen egon naizela, erran duzu, biluzten zarela ez, musikaz hitz egiten ari zarenin ez, ez dakit, zer erran nahi duzun horrekin. Ez dakit, biluztasun horretan, sartzen duzun psikologia, neoterran ez, haunitzek erraten dute ez, ni sartzen nahi zenean zerbait konposatzera, eda nire momentu burua ustutzeko, eta ez, haunitzen erraten dute ez, elkarrezketa hauetan, ematen du musikarientzat, prozesu hori dela psikologora joatera bezala, ez da konparazio bat gaitz, ez baina ez dakizuk ere horrela sentitzen duzun. Ez dakit egia noiz erran nuen biluzten naizela, baina bai, nik uste artista guztiak modu batean biluzten gara, hitz guztiak ez dire gure bizitzaren inguruan, edo asmatzen ditugu batzutan, bestetan bai dire gure bizipenak, edo bederen, erdi egia, edo erdi asmakuntza izaten dire, baina bai, batez ere estenatokian, bai, eguneko egun biluzten zara eta saiatzen zara dena ematen di bederen, ez? Orduan hor, baituzu egun txarrak eta batzutan nabaituko da, ez? Egin duzu negar estena, dugu dut negar estenatokian, orduan hor zaudezu eta jendea hor antzinean eta ez dago barrerarik edo ni bederen ez dut jartzen batzutan, igual, bai, saiatu, norga berratu zu, osteaz, ez dut gehiago eman nahi, edo ez dut gehiago negarregin nahi, edo, ez, edo irri egin nahi, baina, bai, azkenean artean inguruan gaudenak,
gure barrua uzten dugu modu batean, ez? Eta bueno, beste lanbidetan baino gehiago erakusten gara, ez? Orduan bai, hori daukagu. Ez dakit improvisazioa askatasunean adierazten moduan ulertzen duzun. Edo ez dakit. Bai, ez ulertzen dut. Bai, bueno, giarran, beste musikariekin edo bakarka jotzen ari naizenean edo bai da momentu bat zaudela horren kostienteki jotzen estruktura pentsatuz edo melodian pentsatuz eta gehiago uzten zara, libreago zara. Bai, ez errango nuke, bai. Zure disko eta hitz egin nahi dut. Azkeneko lanaz hitz egin baino lehen, Bai. ez, bueno, hori baino lehen atera zenuen Lekeitioko Bai, gitarra lekeitioak. Gitarra Lekeitioak. Ez dakit lan berezia den zuretzat eta ez dakit kontatu pixka bat. Bai, bueno, egilarran izan du da pixka bat musika instrumentala argitaratzeko buelta bat bezala, ez? Erranduzu lehenengo diska, grabatuak nituen gehiago, baina nire izenpean, Onjoren diskoa izan zen 2001ean, eta gero 2001etik 10era argitaratu nuen bastante musika, eta tartean bastante musika instrumentala, batzuk konposatuak, bertzeak improvisatuak, baina azkeneko 15 urtetan oso musika instrumental gutxi publikatu dut, eta gainera argitaratu nuen musika instrumental hori, argitaratu nuen kanpoko zigilloekin, zigillo internazional batzukin, batzuk ezagunak, bertzatzuk ez horren ezagunak, baina azkeneko 15 urteak zentratu naiz gehiago kantu formatuan eta euskarazko kantu formatuan eta gehiago Euskal Herriko zirkuituan, ez? Baina diska honekin, gitarra lekeitioekin, bueltatu naiz pixka bat musika instrumentala egitera, gainera, bueno, uste dut lan handiak indutela, edo eren ordu pila bat sartu ditut, eta, bueno, editatu da kanpoko zigilu potente batean, Londreseko Cafe Otto zigilluaren hori, zigiluan, eta, bueno, niretzako izan du da pixka bat, bueltatzea bezala, zirkuito horretara, eta, bai, garrantzitsua izan da, gainera, bueno, indarrak eman dizkit, hortan ere segitzeko, ez? Gustora sentitzen zara zirkuito horretan? Bueno, errango nuke, guainikan, ez dutela izenik, gustatuko litzaidake, ezakit Europa mailan edo mundu mailan zergatik ez, ibiltzea, ez? Egon naiz jortzen Londresen disko honekin, zigilu hau Londresekoa zelako, eta bueno, hor daude, ez, nik miresten ditudan musikari pila bat, ez? Hori, musika experimentala, instrumentala, improvisazioaren inguruko artista kutxun batzuk, ez? Orduan, bueno, erosotitzen sentitzen naiz, baina oraindik, oso ezaguna naiz, ez? Baina erran dizut, izan ditut urte honitz publikatu gabe musika hau, eta, bueno, hain bertze denbora eta gero, bueno, zerbait egin dut, eta, bueno, erantzun nahiko positiboa eduki dut, eta, bueno, segitzen badut, espero dut, igual, hor, zirkuito horretan ere ibiltzea. Elkarrezketa hau izterak orduan errantzenia denez, orain, atera berri dut, kanpoan gelditu ziren kanta horiek, sartu ditut kaset batean. Zergatik formatu horretan? Bueno, hori, zuk erran duzun bezala, pixkat kanpoan gelditu zitzaizkidan kantuak ziren, ez nekin ziur zer egin, bakarrik digitalki editatu, eta, bueno, proiektu honen hasieran, gitarra onomatopeikoa lekeituak diren serie honetan, hau izan dela 3. Lehenengoa editatu nuen kasetean eta editatu zidan Valentziako zigilu batek, eta horrek bakarrik editatzen ditu kopia oso gutxi binen kasetean, ez? Eta, bueno, ja lekeitio disko, bueno, niretzako disko, bueno, osoa den zer hori editatu nuen, zigilu gon batean eta viniloan eta zedean, baina hau, digitalean egin behar nuen, baina oroitu nintzen, mascarpone disko zigilu honetaz, eta idatzi nion, eta, bueno, ilusioa egin zion ere bai, serie honetako lehenengoa berak ere argitaratu zuelako, ez? Orduan, pixkat horregatik izan da.
ni naiz luka. Bigarren pisuan bizi naiz, zugandik hurbil bizi naiz. Uste dut ikusi nauzula. Ditzen baduzu, arazoak borroka ez galdetu. Zer den ez galdetu, zer den ez galdetu, ez galdetu zer den. Baldarra naizelako, izan dela uste du. Saiatzen naiz ozenki ez solasten. Saiatzen naiz arroegi ez jokatzen. Negarrekin arte bakar jotzen dute. Zergatik den ez duzu galdetzen. Ez duzu galdetzen. Ez duzu galdetzen. Ez duzu galdetzen, ez duzu gehiu ez da bailatzen. Uste dut ongi nagoela, berriz atetik sartu naiz. Galdetzen badida zorra erantzuna, aldere ez da zure kontua. Sartu naiz. Galdetzen badida zorra erantzuna, aldere ez da zure kontua. Bakarrik ego nahiko nuke, ezer hautsi gabe, ez galdetu nola nago. izan da pixko bat zuretzako egintako zerbait,
Ez dakit gaur egun ere kasetak saltzen diren edo jendeak erosten Bai, eske hori da, zirkuitu experimental honetan bai estilatzen da, horlako tirada oso txikiak egitea 50, 100 kopiako kaseteak, eta bueno, gaur egun nola digitala hor dagon, bueno, bihurtzen dire kolekzio objeto bezala, ez? Nik uste gero jendeak inkluso, nik erosi izan ditut, baina gehiago da pixkat kolekzionista bezala, eta gero aditzen duzu digitalean, ez? Batzutan, bueno, nik pletina bainikan martxat daukat, Gustatuko zitzaidan gaur eguneko aurrak kaset bat hartzea eta zer egiten duten horrekin. Ja. Edo ateratzen baldin mazaie zinta nola berriz esartzen duten. Ja. Ez dakit ze harrera izan duenez ateritako lan honek. Bueno, Azkeneko berria guainikan joan den astean ateri da, eta kasetea guainikan ez da haietu, orduan guainikan bakarrik Instagrametik idatzi dian jende bate, gustatu zaiola, errango dut, justo publikatu dutena, da nahi, instrumentalak dire piezak, baina ez dire horren impro, eta batzuei nik uste improa, baina errexago egin zaiela, eta alde horretatik uste dut, igual, nahiz ez izan komertziala, musika komertziala, igual, aurrekoa, baina pixkat errexagoa dela entzuteko. Ez dakit, igual hau zuretzako ja konpromiso txiki bat da, zure CD guztietako bat aukeratzea eskatzen badizut? Pues gitarra lekeituak, azkenekoa, hala. azkeneko hori, gitarra lekeituak, onomatopeikoa bi. Zerbaitengatik? Bueno, eske, hainbertze urte eta gero berriz ere musika instrumentala egitea eta pixka bat, hori, leku internazional batean jartzea, nahiz izan zirkuito etxi bat edo, kriston ilusioa egin dit, eta bueno, jarri nau erlazioan, aipatu dizkizudan, nire musikari kutxun batzuekin, ez? Orduan, eman dit, gogoa, segitzeko ere bai zirkuito horretan, eta zergatikan, berez, noizbait, Europatik biratzeko kondizio on batzukin edo, ez? Errango nuke, zure lanetan euskera aiz presente dagola. Ez dakit zer erran nahi du zuretzat euskaraz egiteak? Bueno, niri beti natural ateri zaidan gauza bat, izan du da euskera. Behin egin genuen saiakera bat, talde batekin, inglesez abesten, grabatu genuen diskoa euskaraz, eta gero probatu genuen inglesez, eta ez genuen bigarren kantutik pasa, ez ginen ezen natural gertatzen, gelditzen. Eta ezakit, ni mugitzen naizen, eta mugitzen garen zirkuitoa batez ere, euskal zirkuitoa da, ez? Eta hor, euskaraz ematen ditugu kantuak, espresatzen gera euskaraz, eguneroko bizia, errango nukeia gehiena euskaraz egiten dutela, orduan, uste dut dela autu naturalena, ez? Gero, egia da, euskarak ematen dizun tonalidadea, gustatzen zaitela ere bai bereziki, ez? Orduan, ja hainbertze disko eta gero ez dut planteatzen bertze hizkuntza batean abestea. Errango zenuke euskarako adula bere lekua panorama zabalean? Bai, zergatik ez, bai. Nik uste musikak ez lukeela paretarik edo aterik behar, ez? Orduan nik berdin entzuten dut Afrikako talde bat, Asiako talde bat, edo Inglaterrako bat, egia da, musika anglosajoia, guregan, influentzia handia izan dula, eta oraindik baduela, iristen zaigula beste modu batean edabidetatik, baina bai, entzuten ditut bertze hizkuntzetako musikak, eta berdin gustatzen zaizkit, eta uste dut berdin gustatzen altzaiola japoniar bati euskal artista bat. Orduan errango nuke, ez zaudela dos erraten duten horrekin, ez kasu honetan euskarak ateak isten ditula, ez? Ez duk errango, disko bat ona baldin bada, kantuak onak baldin badire, errango nuke ez, egia da, hasieran igual ohitura horiek, anglosajo, ingleserako ohitura hori jende honitzena, atentzioa edo, igual atzera egiten aldiola norbaiti, bestea unitzi nik uste, bederen musika berriak diskrubitzeko
gogoa duten hoiei, nik uste, bueno, positiboa iduritzen zaiela hori, ez? Ez dakit honekin adosa den, edo, uste dut, zure musika euskaraz ez dakiten entzulengana ere iritsi dela. Ez dakit nola lortu duzun hori, ez? Igual, haunitzek horretan saiatzen dira eta ez dutelako lortzen, ez? Aurrekoan egon nintzen talde batekin ez, 15 urte daramatza musika, taldeak aurrera eta erratzen zuten ez. Beraiek sentitzen zutela batzutan, igual, akaso ateak istea zela. Ez dakit zure kasuan ere hori nola lortu duzun? Bueno, nik ezakit lortu duten, nik gauza da, gero, egon naizela gitarrista bezala jotzen, Espainiako taldeekin eta Espainiako talde horietan gitarra joz, jendeak ezagutu nau, ezakit publiko zabalak, baina bai beste musikariak edo musikaren inguruan dagoen jendea, orduan gero programatu izan naute Madriden, Bartzelonan eta bar, euskaraz abesten, ez? Orduan, ezakit lortu duten, baina nik uste gehiago izan dela, beste proiektuekin ere bai, egon naizelako Espainian, eta errango dizut, behin Mexikora joan nintzela, Nacho Vegasekin, eta hor, badakizut, badirela agitzaitz pasionalak, eta dire artistaren oso fansak, baina ere, saiatzen dire, musikariak ezagutzen ere bai, ez? Eta iritsi nintzen aeroportutik, eta hasi ziren nire kantu bat euskaraz abesten Mexiko, hor izan zen lako flipada bat, ez? Baina ondirelako oso haitz fansak, edo zen gauzarena, ez? Ez dakit, uste dut hau musikarik guztiena asmoa dela, ez? Estudiotan grabatzen den hori kontzertu batean eskaintzea. Azkenean horretarako egiten duzuen ikuste egintako lan guztia. Zer ematen dizu zuri zuzenekoak estudioan ematen ez dizunak? Bueno, lehenengo gauza txaloak ematen dizkit txalo inmediatuak eta hori, bueno, polita da. Publikoaren erantzuna, zuzenean aditzea, zoragarria da, ez? Eta gero ja musikan zentratuta, ez dakit zerbait berexia dauka, baina niretzako hori sortzen delako atmosfera, energia berexi bat norbait antzinean duzunean zu entzuten, ez? Eta izaten alda pertsona bat edo mila, ez? Orduan sensazio hori niretzako haitz berexia da. Ni beti errate dut eta errango duten nire lankideak edo. Niri zaita gehiagi gustatzen lokalean ensaiatzea, aspertzen nahu edo zakit, baina zakit falta zait zerbait batzutan edo aspertzen naiz, baina estenatokian hori errate dizut, igual zait bat edo bi pertsona egotea, ja, beste modu batean jartzen da nere burua, eta da zerbait sensazio haitz berexia, netzako hori, feedback hori, ez, edo sensazio hori dela metafisikoa, ez, zerbait ezen zela esplikatu nire ustez. Hori galdetu behar nizun, ez, zer muz bizi zenun publikoaren erreakzioa, ez, kontzertuetan? Hori, agitz berexia da. Lehenago aipatzen duten ikusle kopuruaren inguruan, bidez, gehiago kostatzen zait, edo puskaz intimoagoa da, 10-15 pertsonentza jotzeko, batzutan raten dela, ze jende gutxi ezakitzer, baina kontzertuiek dire agitze berexiak, segun ze espazioak diren ere bai, ez? Batzutan jo dut liburutegiren batean, eta liburutegia horretan bakarrik 15 sartzen ziren, beste batzuan 15 pertsona eguneko areto batean, ez? Baina badakizu, badituzu 10-15 horiek lokalizatuak, eta 10-15 horien begiradak, zaudez, dituzu oso kontrolatuak, orduan da oso haitz intimoa. Hori kontzertu hori da hitz intimoa. Gero, jo izan dut, Duncan Durekin beti erraten dut, Peruko festival batean, eta hor gurekin ez zeuden 30.000 pertsona, baina ni aia 30.000, eta izan zen niretzako igual bizitzarik kontzerturik hotzena, porque ezin zenun konektatu, nik ez nuen bisualki jendea ikusten, eta orduan izan zen, ostras, konektatu behar dut nire ondoko musikari lagunekin bertzela, jendea zegoen oso haitz urruti, eta ez nuen konexiori sentitzen hor, ez? Orduan, bai. Erranduzun honekin, etzara bakarra, bertzatek ere erraten zean hori. Nahiago zuela bere kontzertuan 15 pertsona egon, eta 15 pertsona horiek niri begira egon, eta hor egotea, eta ez pila bat pertsona, eta bakarrik lau egotean niri begira, eta bertzeak bat mobilarekin bertzea ez dakiz zer, eta nik ez sentitzea jendea gozatzen dagoela, ez? Bai. Azkenean... Bai, egon behar duzuz. Bai, azkenean da komunio bat, ez?
publikoa eta musikarien artean. Zure ibilbide honetan, errango zenuke badagola zuzeneko bat bereziki gogoko duzuna eta horretzen duzuna beti eratzen duzu, bai. Bueno, bai, uste dut berdintxo erraten dutela beti, baina badago 2014 izango zera, 13-14, Donostiko Lugaritz Kulturetxean, hor egin genuen kontzertu bat, gonbidatuekin, egin nuen, urte horretan egon nintzen gizon orkesta bezala, urte guztian bakarrik jotzen, eta kulturetxekoak eskatu zidaten kontzertu bat, musikari gehiagorekin, ez? Eta nik gonbidatuekin egin baino gehiago goitu, jeitsi, bajatu publikotik, nahi nuen, sortu nuen banda bat bakarrik egun horretarako. Eta, izan zen Kristona, eta hor sortu zela Kriston feedbacka publikoarekin, eta hortik sortu zen, Joseba Irazoki eta Lagunak proiektua, proiektu horrekin 3 diskoa egin ditugula, eta, izan dela igual, nire oihartzun hobena izan duen proiektua, ez, orduan, hori errango nuke. Ez dakit, aukeratzeko eskatzen badizut kontzertu bat, edo grabatzerako momentu horiek, ez dakit ze momentutan sentitzen zaren libreago? Kontzertuak, errango nuke. Grabazioetan tentsioa dago, eta uste dut orain hasi naizela gehiago disfrutatzen grabazioetaz, ikasten ari naiz uste dut, azken boradan hori da, uste dut disfrutatzen dutela gehiago grabazioetan, baina grabazioa dire tentsioak, edo badago haunitz jokoan errango nuke, hori, egiten duzuna, primeran gelitu behar delako, gero, jendeari gustatzeko, lan aukitzeko, eta gauzoiek, orduan zuzenekoa da bakarrik, disfrute hutsa, ia. Gaiaz aldatuz eta, pixka bat, ja bukaerara salto eginez, ezakit nola ikusten duzu gaur egungo euskal musikaren panorama? Errango nuke, eta uste dut ala dela, pandemiatik hornat, aldaketa desente egon dena, ni personalki ere bai, hori da, denei pasatu zaiguna, ez, de repente pasatu dire, orain 5 urte, ja dinean bertan, de repente, 5 urte, segun ze adin mugan zauden, de repente, publikoa aldatu zaizu, eta orduan, horren eretzako, egon da aldaketa handi bat, eta errango nuke taldeetan Euskal Herrin ere bai, pila bat, uste dut osasuntxu dagola, eta badagola gauza berri eta interesante pila bat, baina hori, egondu da horrelako lehenagoko gauza bat, eta geroko gauz bat, ez? Eta osasuntxu, ikusten dut. Ez dakit, musikari bezala sentitzen duzun oraintxe bertan, kontzertu haunitz programatzen direla, baina badaudela batzuk jendia beti horietara joaten dela, ez? Imaginatzut panorama musikala osoan ere hori gertatuko dela, ez? Baina ez dakit niretzako behintzat beti euskal musikak eta Euskal Herriko musika panoramak bazuen zerbait berexia, ez? Eta beti bazaudela kontzertuak eta oraindik badaudela, ez? Eta beti joaten zinela kontzertu ezberdin batzuk ikustera, baina azken aldian, eta elkarrezketa hauetan solastut pila bat, eta haunitzek ematen diat arrazoia, ez? Ematen du bakarrik 4 talde daudela, eta bertzeetaz ahazten garela, ez dakit hori ere sentitzen duzun. Badago hortaz, horretan egia badago, egia desente, ez? Arazoa da nik uste gizartea joaten ari den hortara, ez? Eta ari garela joaten makrora zentzu guztietan, ez? Musikan hori gustatzen zaizkigu gauza handiak, handitasunak, eta orduan hori ere Euskal Herrira iritsi da, eta gaur egun jendeak nahiago ditu zetak, ura bere bidean eta gauzak, areto txiketako kontzertuak, baino orduan hor, baita ere egondu da aldaketa eta errango nuke okerrera, baina oraindik areto batzuk betetzen dire eta badago jendean ikuste, oso zalea dena segitzen du hortara joaten. Gehiago ikusten dut, hori makrokontzerto horietara, joaten dela familia guztia, ez? Eta igual hori lehenago ezen hainbertze ematen,
Eta karo horrelako kontzertuetan jendetza hurbiltzen da eta pena ematen digu bertze hoietan ez hurbiltzea hainbertzeko jendia. Bai, uste dut hori gauz txarrerako hartzen dutela eta batez ere makro gauzaiek eta erran bezala famili giroan jaten bazara, gazteek ikasten dutena da musika dela beti dena handia, argi pila bat, espektakuloa ezaki zer, eta ikusten badute talde txiki bat ostatu batean iruditzen zaie, mierda bat dela, ez dela zerbait guaia, ez? Hor dago arriskoan niretzako. Eta pixkat plataformetara emango dut paso. Ez dakit, ze garrantzia dun zuretzat kasu honetan zure musika plataformetan egotea. Ez azkenean gaur egun, zuk eran duzu ez, aurreko lana atera zenuela CD-an, viniloan, azkenekoa justo erran dugu kasetan. Gaur egun ez dakit ere ze noraino jendeak erosten duen eta komertzializatzen diren horrelako gauzak, ez? Honitzek ezin dugulakoz non entzun CD-rik eta ez erran kasetik ere. Baina ez dakit ere plataformek ze garrantzi duten ez? Imaginatzen dut gaur egun garrantzi gehiena, aunque zueri ez hortik diru hauni itzailegatu, ez zuen musika ere edatzeko plataformek badute indarra, ez? Pues bai, eta ez, hor ere bai, segun artista handia baldin bazara bai, baina hor ere bai, plataformen formula, azkenean, lehenagoko zigilloen formula berdina izaten ari da, zigilloek badaukate indarra handia oraindik, orduan, publizitate gehiago dutenak, indar gehiago dutenak, gehiago aditzen dire, eta, ingreso gehiago dituzte, orduan, itxaso horretan, unitz ere galduak gelditzen dire, ni ez naiz sobera entzuna ere streamingen, gutxi ez dare, baina errango nuke ez dela ez dare super beharrezkoan niretzako, ez? Nik, egin duten ibilbidea izan du da haunitze zuzenekotan, eta uste dut jendea, jaten banaiz bere herrira jotzera, izan da gehiago, beste noizbait ikusi nahuelako, eta gustatu zaiolako, edo kuriosidadea dulako, ez? Noski, streamingak, euskurago du nire diskografia guztia, baina dudak ditut, Euskal Herrian gure zirkuito honetan streamingak hainbertzeko garrantzia duen, bertze munduko artistekin konparatuz edo. Eta oraintzen bertan, Josebak, ze proiektu berri edo kolaborazio ditu hemendik antzinera? Orain argitaratu dut, kasetean, azkeneko, sobra horiek zirenak, baina guainikan baditut bertze, ez direla sobrak ere, baina bertze pieza batzuk, diskotik kanpo gelditu zitzaizkidanak, eta egin ditu dela, ahotsekin, ondu gehitu ditut ahots batzuk, eta gonbidatu gainera potente batzuekin, dago Berde Prato, dago Niño de Elche Espainiarra, dago Elena Setien, eta beraiekin ingo dut EP bat, eta hori segurazki bakarrik izango da digitala oraingoz. Eta hori izango da, ikuste, azaro abenduan argitaratzekoa. Hori da lehenengo gauza, gero urtarrian hasiko dut Nacho Vegasekin gira, Espainiako gira, Mexikora ere joango garela, eta nire bira bukaerara, ingo dutela ere bai Donostiko Dabadaban eta Gasteizeko Montermoson, eta horretarako egingo dut ere bai bira bukaera talde batekin, egun horretarako bakarrik bereziki prestatutako talde batekin. Bukatu behar nuen, baina justo orain aipatu duzu gai bat eta interesgarri dut zait. Zer nahiago duzu? Zu bakarrik zure musika jotzea edo zerran duzu edo bertze baten gitarrista izatea? Zerrek betetzen duzu gehiago? Aiz difentia da, alitzen didatea honitzetan, aiz difentia da. Azkenean, zure musika denean, zuzarenean protagonista, txaloak zuzenago joaten dire zuretzako, eta hori da egoaren aldea. Gero ja artistikoki, musikalki, zakit, desberdinak dire, baina aldi berdinan, aldi berdinak ere bai, ez?
nik bertzentzako jotzen dutenean, saiatzen naiz ere bai sortzaile izaten, bueno, ba, nire lana ahalik eta hobekien egiten, eta bueno, sensazioak desberdinak dire, igual lasaiagoa da, ba, bertzendako jotzen zaudenean, ba, hori da ez, ba, bueno, ba, igual protagonismo hori bertze baten dako joaten delako gehiago, eta orduan, bueno, ba, lasaitasun horretan, bueno, zuk, bueno, presio gutxiago duzulako, ez, eta presioa zurean dagonean, bueno, beste sensazio batzuk bai izaten direla, baina, bueno, bietan gozatzen dut. Eta bai, bukatzeko. Bai. Zer da gaur egungo musika egiteko zure arrazoi nagusia? Bueno, ba, elkarrizketaren hasieran bezala, pasioa, da bizitanetan, ba, uste dut, gehien gustatzen zaidan gauza, gehien mugitzen nauena, bai, lanez aparte, ba, aisialdirako, eta bar, orduan, ba, pasioak. Ba, pasio horrekin geratuko gara. Eskerrik asko, Joseba, elkarrizketanengatik. Zuri, Teresa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.